Arratsaldeon eta ongi etorri denek. Gaur dugu Erroma Euskal Herrian hitzaldi zikloko bigarren hitzaldia eta zikloari izena eman genionean Erroma Euskal Herrian egia esateko hau da, gaurkoa da izenburu horrekin zerikusi zuzenena daukan hitzaldi. Erromatarrek lurralde zabala konkistatu zuten eta mendetan eduki zuten menderatu da eta gu gauden lurralde hau ere izan zen eta gaur Jokin Lantz historialaria daukagu hemen, UPV-ko historia lizentziatua eta berak esplikatuko ditu inguru honetan lurralde hauek eta hemengo bizilagunak nola antolatu eta nola kudeatu zituzten. Pixkoa denetarik ikutuko du. Ikuspegi orokor bat izan dezagun, Erromak gure artean izan zuen eraginaz eta eman zuenaz. Eta esan bestetik Jokin Lantz bigarren aldiz daukagu Elgoibarren, lehen aldiz etorri zen Moruko herrixka aurkeztera, Morkaiko kantolatu zuen aurkezpen batian, eta 70 lagunekin berak esaten du enposka bat bezala prestatu duela, baina nota honarekin astu zuen. Eta bere espezialitatea berez da Erroma. Ura zen Erroma zaintzineko historiari buruzko azalpen bat eman zuen, baina hau da bere egietako espezialitatea, Erroma. Eta besterik gabe, bera egin gustatzen dituzte. Nik eta behin eskerrik asko hemen zaudeten guztioi eta eskerrik asko ere antolatzaileei, Ibon, Imanol eta Jon eta hau posible egin duzuen hori, bai? Eta tira, ordu betean edo saiatuko naiz guztia laburtzen, bai? Izenburuan agertzen den bezala, Euskal Herriko lurraldetan zentratuko naiz, baina, Gipuzkoan daudenez eta Gipuzkoarekiko aipamenak eta adibideak asko zugaiagoak izanen dira gainontzeko eskualdeekikoak baino, bai? Aipatu bai, hasi baino lehen, Erromatar garaiaz ditugun iturriak nahiko bereziak direla beste garai historiko batzuekin konparatzen baditugu, bai? Ze iturridatzien kasuan, ez zaizkigu, erdia baina gutxiago iritsi zaizkigu gaur egundaino, bai? Egia da, inskripzioak noizan behin agertzen direla, apur bat lagunduz, arkeologiak ebai zeo zer argitzen du, baina indikan asko dago egiteko, eta momentuz daukagun informazioa nahiko mugatua dela. Eta gehiago Euskal Herriaren kasuan, bai? Ze erromatarrak zentratzen ziren gehien bat, arazoak sortzen zituzten herriekin. Eta badirudi ikusiko dugun bezala, Euskal Herriko lurraldeetan bizi ziren komunitateek ez zituztela arazo larririk sortu, eta beraz ez dugula haiekiko informazio gehiegirik iturri idatzietan. Hasteko, Morun esan duen bezala eta pixka bat errepasatuz, Burdinaroan, erromatarrak iritsi baino lehen, jada populazioa herri arresituetan, altueran, toki estrategikoetan, kokatutako herri arresituetan antolatzen hasten dira, bai? Pilo bat daude, bai mendialdean, Nafarroako Pirinioetan, bai Erriberan, eta Gipuzkoan hemen gorraiz dituzue, bai? Moru hemen dugu. Eta, badirudi, Burdinaroan herri arresituetan antolatzen hasi zirela, eta erromatarrak iritsi arte hala mantenduko dira. Ez dakigu zehazki herri arresitu hauek ze funtzio betetzen zuten, bai? Arresi bat zuten, leku estrategikoetan zeuden, beraz, lurraldearen kontrola nolabait ahalbidetzeko erabiliko ziren, hori ziur. Baina ez dakigu populazioa hauetan biltzen zen gerra garaitan, edo eliteak bizi ote ziren, elite politikoak, elite religiosoak, ez dakigu, bai? Gainera, badirudi, lurralde zabal bat kontrolatzen zutela. Eta, garai bereko, hainbat, bigarren mailako asentamendu topatu dira. Bai, herrixka txikiak, esaterako
Zarauzko Santa Maria Larrea Elizazpian, Oiartzungo Boluntxon, Andoaingo Goiburun, Urbian Artzai Etxolak, Zegamako San Adrian tunelean, eta baita Kobazuloetan ere bai, Artzai munduarekin loturik agian, eta beraz, baziren erresituak zentro bezala, eta lurralde bat kontrolatuko zuten. Erromatarrak iristen direnean, aipatuko dugu, baina hemen etzen konkista violentorik egon, iturridatzietan ez da zer agertzen, arkeologiak ere ez du ezer adierazten, beraz, pentsatzen da, etzela nolabaiteko konkista gerrarik eman Hego Euskal Herrian. Bai ordea, Hego Euskal Herria, erromatarren arteko gerra zibiletan eta nolabait involukratuta ikusi zen, bai? Eta horietako gerra zibil baten ikusten da, nola, herri arresitu hauetako batzuek jokatzen duten hiri estatu bezala. Baditeke, hiri estatuak izatea. Beste kasu batzuetan orda ikusten ditugu konfederatuta, aliatuta esaterako zeltiberoak, nolabait konfederazio osatzen zuten, bai? Eta komunitate bakoitzak bazuen bere herrigunea edo, eta aliantza moduko bat osatzen zuten, Gipuzkoako kasuan ez dakigu. Ikusten duguna da sare bat badagoela, momentuz, agian arkeologiak sorpresak eman aldizkigu, baina momentuz ikusten dugu Oriako baiaran bintzaz sare bat badagoela, badirudi deban ebai hemen salto handi badago, baina egon daitekeela, bai, esan bezala arkeologiak agian atera dezake beste zer. Baina momentuz dakiguna hau da. Hau morun aipatu nuen, eta errepasatzeko aipatzen dut berriz ere. Nafarroa, Herriberan eta herri erresituak oso handia dira, hau Montelorra Pozola Zagurrian, ikusten duzue, leku estrategiko batean, arresituta, sartzeko sekulako biraman behar. Eraulen, Deierrin baita ere, punta batean kokatuta, hemen amildegia eta alde batetik arresituta. Sakanan baita ere, hemen Madalen aitzen, arresia hemen bakarrik, amildegiz inguratuta. Hemen San Donatoren oinean ebai ondatz, hemen ebai alde batetik amildegi eta bestetik arresia. Eta, esan bezala, Gipuzkoan hainbat kasu topatzen ditugu, hemen zerrendatu ditut. Eta, esan bezala ez dakigu zehazki nola antolatzen ziren, baina, aipatzekoa da, herri arresitu gehienak, hektarea bat, 4, 6 gehien jota dituztela Gipuzkoaren kasuan, Tolosako intxur izan ezik. Tolosako intxur, 17 hektarea ditu. Euskal Herri ezeko, hau da, Kantauri isurialdeko Euskal Herriko herri arresitu handiena da. Beraz, pentsa dezakegu agian intxurrek nolabaiteko zentro papera joka dezakeela edo, baina, esan bezala, arkeologiako nendikan sorpresa asko eman alditu eta hortxe uzten dugu. Hemen buruntza dugu, hemen Murumendi, Beasainen, amildegia eta bi arresi. Eta Moro, ikusi genuen, aurrekoa. Erromatarrak Iberiar penintsulara 218an iritsi ziren, eta, hasiera batean, Hanibalen kontrako gerra batean sartu zuten esku Iberiar penintsulan, Hanibalek hemen zituen baseak zapuzteko eta baina pixkanaka, behin kartagotarra garaituta, sekulako triskantzak egin eta guztia konkistatu zuen, Iparralde indarrez, violentzia handiz konkistatu zuen. Ordea, Hego Euskal Herriako esan dugu ez dugula iturri idatzirik. Hego Euskal Herrian, orain hasten dira, konkista pasatuta gero hasten dira iturri idatziak aipatzen, hainbat herri, hainbat komunitate zeudela Hego Euskal Herrian. Nerbioitik, mendebalderantz,
autrigoiak, debatik nerbioi bitartean eta Arabako zati bat hartuz karistiarrak, deba eta urume edo oiartzun ibai ez dakigu ziur muga bezala barduliarrak, eta baskoiak gaur egun Nafarroa, Bidasoaldea, eta Aragoiko eta Errioxako zati bat harturik. Esan bezala, iturridatziek ez dute aipatzen inolako konkista violentorik ego Euskal Herriko lurraldeen kasurako. Iparralde esan dugu baietz, hau violentzian dizartu zula Zesarrek, baina hegoalderako ez dugu iturririk eta arkeologiak ere esaterako agian baten batek esan aldu, Araban Andagosteko bataila edo, baina salbuespena dira, esaterako Gipuzkoan ez dugu zantzurik, Bizkaian ez da ere, Nafarroan konkista garaikoak ez da ere, bai ordea, gerra zibil batekoak. Erromatarren artean gerra zibilak oso gaiak izan ziren, eta horietako batean, senatuaren kontra rebelatu ziren, fakzio bat rebelatu zen, Zeltiberon laguntza izan zuen beste batzuen artean, eta senatuak ordea Pompeio bidali zuen, eta askoiak, autrigoiak eta beroiak Pompeioren aldare aritu ziren, eta arkeologiak, Javier Armendariz arkeologoak bere tesian bildu duen bezala, zenbait herri erresituren suntxiketa eta erakusten dizkigu, eta garaikoak dira ere, Pompaelo gaur egungo Iruñaren fundazioa, eta Kalagurri izena baita ere, Kalahorrara. Baina esan bezala ez dago konkista violentorik ego Euskal Herriaren kasurako. Ez dago. Eta horrela bada, erromatarrek ego Euskal Herria, eta Ipar Euskal Herria baita ere, imperioan txertatu zuten. Ipar Euskal Herriaren kasuan, Akitaniako probintzian, Bordele hiriburu, eta ego Euskal Herria Tarrakonensis probintzian. Tarrako hiriburu. Esan bezala, etzen konkista violentorik egon, eta pentsatzen dena da, erromatarrek beste eskualde batzuetan bezala jokatuko zutela. Bere armadarekin etorri, eta bertako komunitateari aipatu. Beitu, hau dira gure baldintzak, hemendik aurrera zerga batzuk eman, behar ditugunean tropa auxiliarrak eman, eta zuen ohituren arabera bizitzen utziko dizuegu. Onartu ezkero, krimenal. Ez bazuten onartzen, Asture eta Kantauriarren kasuan bezala, anikilatzeko arriskua zuten, anikilatori bukatzeko arriskua zuten. Esan bezala, Autrigoi, Karistiar, Bardulo, Baskoien kasuan, Beroien kasuan, esan daiteke baita ere, etzela olakorik egon, eta probintzian, berala probintzializatu eta imperioan integratu ziren. Erromak egiten zuen lehendabiziko gauza, komunikabideen potentziatzea edo sortzea izaten zen. Gure lurralderako, kaltzada nagusiak hauek ditugu, eta importantena urdinez dugun hau da. Astorgatik, Bordelera joaten zena, men urdinez. Beste batzuk ere baitugu, Zaragozarantz, Pompailotik Oiaso edo Irunerantz, gero ikusiko dugu. Eta baita, kabotaje itxasbide bat baita ere. Hori zen egiten zuten lehendabiziko gauza. Galtzada eta itxassare potente bat sortu. Ondoren egiten zutena zera zen. Zeuden komunitateak, zeuden herri arresituak eta abar, nolabait, ez dakigu behartu edo ez, konkista violentoa zenean behartu egiten zituzten. Kantauriaren kasuan bai. Hemen ez dakigu ziur, zeren bizikiretza moduko bat ematen da hasiera batean, herri arresitu eta Imperio Erromatarraren artean. Baina denborarekin, herri arresitu hauek abandonatu egiten dira, eta bailaren edo haranen azpikaldera mugitzen dira biztanleak. Eta bertan, erromatarrek esaten dute, erromatarren erara, kibitas, hau da, hiri, edo kibitates pluralean,
modura antolatzen zirela. Hirigune bat, eta hirigune honek kontrolatzen duen lurralde bat. Bertan ibaiak, zelaiak, soroak, mendiak, basoak, eta hartzen zituenak. Bai? Beraz, Erromak konkistatzen zituen komunitateak, edo imperioak esatzen zituzten komunitateak, komunitate bera, kibitas ugaritan banatzen zituzten. Barduliaren kasuan 14. 14 kibitatez, bai? Horako 14-tan. Horren ikusiko ditugu. Asuntoa da, erromatarrek egitura hau aplikatzen zutela, hiri estatu moduko egitura hau aplikatzen zutela, baina noski, Erromaren menpeko, nolabaiteko estatutu batekin, bai? Hasiera batean, integratzen ziren guztiak, estipendiarioak edo federatuak ziren. Hau da, gogoratzen badugu, esan dugu, hasiera batean, integratzen ziren komunitateak zirela. Integratzen zirela eta baldintzak zirela. Zergak ordaindu eta behar zenean tropa auxiliarrak. Bai? Bueno, estipendiario eta federatuen kasuan horiek ziren baldintzak. Baldintza horiek betezkero, beren ohituren arabera bizial ziren. Bai? Gehienak estipendiarioa dira eta federatuak gutxiago dira, hauek privilegio gehiago zituzten, baina gehienak hori, estipendiarioa dira. Bai? Ondoren baziren beste estatutu batzuk. Kibitas hauek baziren kibitas batzuk beste estatutu batekin. Bai? Bazeuden privilegio gabeak, edo beren erara antolatzen zirenak, esan dut, eta bestetik privilegio dunak. Hauek. Privilegio dunen hartan ditugu kolonia erromatarrak edo munikipia romanorumak. Bai? Hau ez ziren erromatarrak. Erromatar hiritartasuna zuten, erromatarren betebehar eta eskubide berdinek. Eta bestetik, latinoak. Latinoek hiritartasuna bai, baina Italiako komunitate gehienek bezalakoak. Privilegio gutxiagorekin. Bai? Beraz horixe, privilegio gabeak eta privilegio dunak. Euskal Herrian denetik topatzen dugu. Eta hori bai, probintzian ere, erromatar gizartea aplikatzen da. Batetik askeak, bertan hiritar eskubide guztidunak dituztenak, eta bestetik peregrinaeak edo atzerritarrak. Erromatarrek atzerritar deitzen zieten, hiritartasuna ez zuten guztiek. Bai? Hau da, atzerritarrak ez ziren mugaz harata bizi zirenak. Ez, atzerritarrak ziren konkistatu eta bertako komunitate gehienak. Esaterako barduliar guztiak, baskoi ia guztiak, konkistatuta gero, atzerritar bezala konsideratzen zituzten. Estipendiarioak zirelako. Bai? Ez zituzten privilegiorik, beren komunitatean eta beren erara bizian ziren, baina ez zuten privilegiorik. Eta atzerritar gisa tratatuak ziren, beren komunitateetatik kanpora. Eta, esklaboak. Antzinaroan sistema esklabista oso zabaldua zegoen eta oso ohikoa zen esklabutza. Bai, beraz horixe. Privilegio gabeak, privilegio dunak. Eta, gizartean, horixe, hiritar eskubide guztidunak, hau da, erromatar hiritartasuna zutenak, eta gainontzeko guztiak. Horrekin ez beldurtu, hau dira, ez da ongi irakurriko, baina autrigoiak, baskoiak, banduliarrak, beroiak eta karistiarrak zituzten kibitatesak. Esan bezala iturri idatzien proportzio txiki bat iritsi da guganaino, eta beraz ez dakigu ziur zenbat hiri zituzten, eta ez dazkigu guztiak identifikatzen. Barduliarren kasuan esaten da 14 zirela. Hemen, uste dut, 11 bakarrik aipatzen dituztela idatziek, bat, itur hau? 10. Hau da, autore batek esaten du. Bai, barduliarrak 14 kibitatesetan antolatu ziren. Baina kibitatesak aipatzean, 11 bakarrik aipatzen dituzte. Eta horietako batzuk, ez ditugu identifikatu. Esaterako,
Alba bai, hor Durruman Araban. Gebala baita ere, Gebara. Menoska esaten da, Zarauz getaria zela, Morogi, Donostia Astigarra Galdea, baina esateko Tabuka ez dakigu, Tritium Tuboricum ez dakigu, Vesperies Mutriku agian ez dakigu. Eta Karistiarren kasuan, claro, hemen Elgoibar, Deba hemen dago, Deba zen muga, baina, claro, ez dakigu zehazki nola antolatuko ziren komunitate hauek, beraz, Elgoibar ez dakigu, Barduliar edo Karistiarren artean egonen zen. Baina tira, Karistiarren artean, panorama makurragoa da, ze 3 bakarrik aipatzen dira, Suestatium, Arkaian, Araban, Tuilika, Araban, baina ez dakigu Tuio den, hor Trebino aldean, eta Beleia, bai, Araban. Esan bezala, iturri idatziak direna dira, eta, bueno, arkeologiak eta agian agertu aldiren inskripzioek, argitu aldigute panorama. Bueno, aipatu ere bai, gehienak estipendiarioa dira, bai? Goiko guzti hauek estipendiarioa dira. Baskoien artean federatu badugu, eta baskoien artean ere baditugu, latinoak, Kaskante eta, Berakurriz edo Alfaro, eta Kalahorra, bai? Kalahorra erromatarra. Gainontzeko guztiak estipendiarioak. Bai, aipatu dugu, beren ohituren arabera, antolatzen ziren. Bueno, eta Trigoien kasuan, Flavio Biga, gaur egungo Castro Urdiales, kolonia bat, hori erromatar kolonoekin sortutako enklabe bat. Bueno, eta, esan bezala, ez dira guztiak identifikatu, ez dira aktibitatez guztiak identifikatu, Baskoien kasuan hauek lirateke, gutxi gora bera, hemen Oiaso, Irunen, Ponpaelo, hemen Iturisa orain induzten ari dira, Auriz Berrin. Hemen Sakanan, Arakeli induzten ari dira, Huerterakien. Eta, Gipuzkoaren, Barduliarren lurraldean, gehienak Araban daude, baina, aipatu bezala, Zarauz Getarian hor Menoska egon liteke, Donosti, Morogi, Mutrikun, Vesperies, baina tira, ez da zima. Bueno, nola lor zezaketen atzerritar hauek, estipendiari hauek, peregrinae hauek, hiritartasun erromatarra. Hau morun aipatu nuen, aipatu nuen, bide ohikoena, individualki, hiritartasun erromatarra lortzeko, zein zen. Morun aipatu nuen, Morruko jende hemen bada, Armadan, Armadan, modu azkarrena, hiritartasuna lortu zitekeen, bai individualki, bai komunitate bezala. Individualki, modu azkarrena eta ohikoena, Armadan tropa auxiliar bezala parte hartzea zen. Inskripzioen arabera, momentuz, badakigu, Akitaniaren artean 5 kortez daudela, hau da, iparraldeko komunitateen artean, Baskoien artean 2, Barduliarren artean 1, Karistiarren artean 1, eta Utrigo eta Beroiak bai ikusten ditugu. Inskripzioen arabera, hau dira, baditeke gehiago izatea. Baina tira, momentuz badakigu, gutxienez hauek egon zirela eta gutxienez bertan parte hartu zuten gizonek eta bizirik atera zirenak. Zeren, tropa auxiliaretan 30 urtez egoten ziren, eta 30 urte egon ondoren bizirik atera ezkero, hiritartasun erromatarra, pentsio edo birusari moduko bat, eta lur zati bat ematen zieten. Korte batek zenbat, jente, zenbat... Teorian, normalean, 500. Badira kasu bereziak, ez dakit, ofensio batean, behar da asuntoa moldatzea, edo saritzen dute korte hori bere balentriagatik, edo dena delakoagatik, eta milakoak ere ikusten dira. Barduliarren kasuan, 1000 iritsi ziren. Hasieran 500 bat izanen ziren, baina 1000 iritsi ziren. Eta, Barduliarrak, hau, 1000 aliz esan da, ez? Eskozia. Eskozia, Adriano Arresia Eskoziako mugan dago. Berez, Ingalaterra da oraindik, Eskoziako muga hemen dago horrela esen,
bai? Baina bai, hortxe. Zera, Adrianoen Arrexen egon ziren, 100 urtez edo. Karo, pentsatu behar dugu ere, errekrutatu zituztenean, bai, barduliarrak ziren. Urrengo 30 urteetan, gehienak barduliarrak izanen ziren. Baina hemen bizi zirenean, hiltzen joaten zirenean, lizentziatzen joaten zirenean, hemengo jendeekin betetzen zen kortea, beraz, ezin dugu esan barduliarrak hemen 150 urtez egon zirenik, ez? Izena bai, baina tira, benetako barduliarrak hemen, 30 urtez egonen ziren gehien jota, bai? Gero, baskoiak ikusten ditugu Germanian, ikusten ditugu Afrika iparraldean, eta abar. Hiritartasuna lortzeko beste bide bat, esan bezala, individualki hau zen. Komunitate estipendiario batean, hau da, privilegio hori gabeko komunitate batean, bertako biztanleetako batzuk izan ziren hiritar erromatarrak, naiz eta komunitate horretan bizi. Bai? Baina horrek ez du esan nahi komunitateak berehala hartuko zuenik erromatar izaera. Izaera hori estatuak ematen zian. Hau da, baskoien kasuan ikusten dugu, karo, esan bezala, gogoratu iturri idatziena. Proportzio txiki bat iritsi zaigula bakarrik. Iturri idatzienetan ikusten dugu estatuari eskaerak egiten ditzaizkiola, bai? Estatuari eskaerak, enbaixada bat, edo horako zeo zer, esan ez, baitu. Gure komunitatea beti fidel mantendu da, zergak ordendu ditugu, tropak eman ditugu, hiritar erromatar asko daude gure artean, mesedez, emaiguzue, estatutu hobe bat, edo, eta, erromatarrek onartu zuten edo ez. Negoziaketa tirabira horretan laguntzeko, kibitatez askok egiten zuten izaten zen, hiritar erromatar boteretsuak nolabait adoptatu edo. Beraiek ospitalitate paktuak deitzen dituzte, baina funtsean zen. Kibitaseko seme adoptibo bezala erromata gizon boteretsu bat izendatzea. Horrela, gizon boteretsu horren mesede izanen zuen negoziaketa hori begira. Baskoien kasuan ikusten dugu, Kalahorratarren kasuan ere ikusten dugu, eta abar. Beraz, jada pixkanaka ikusten ditugu hemengo komunitateak integratzen. Erromatari imperioan integratzen. Armadaren bitartez, estatuari eskaerak, erromatar boteretsuak seme adoptibo bezala edo gaizki esan dago seme adoptibo, ze beraiek ospitalitate paktuak deitzen diote eta horrela esan dut hauek ulertzeko, baina tira, horako moduko zerbait zen, Eta horrela pixkanaka gero eta integratuago ikusten ditugu. Kristondok 74an, estatu kolpe batzuk egon ziren erromatar imperioan, gerra zibil batzuk, eta Hispaniarrak eta bertan zegoen armada nolabait fidel mantendu zen, eta azkenean irabazlearen bandoan kokatu zen, eta Vespasiano enperadorea irabazi zuenak, Hispaniar guztiak hiritartasun latindarrakin saritu zituen. Beraz, 74tik aurrera, Hispania probintziko komunitate guztiak latinoak ziren. Italiarrek aina eskubide zituzten. Italiar gehienek aina eskubide zituzten. Lehendik erromatarrak zirenak erromatarrak izaten seituko zuten, baina ez zirenak latinoak izanen ziren, hemendik aurrera. Beraz, areta integratuagoa. Eta behin, komunitate bat latinoa balin bazen, individuo bezala hiritartasuna lortzeko beste bide bat sortzen zen. Claro, hau bakarri aberatxei mugatuta zegoen. Aberatxek udalkarguetan urtebetez parte hartuz hiritartasun erromatarra lortzen zaketen. Beraz, pentsa, komunitate latino bat, pentsa hemen txen, ez dakigu Elgoibarko lurraldea
mutrikun egon ote zen Vesperiesen menpe zegoen edo noren menpe zegoen, baina pentsa latinoa zela, eta hemengo biztanleek individuo bezala erromatar izan nahi bazuten, armadan parte hartu zezaketen, edo aberatsak balin baziren, elite ekonomiko horren parte baziren, udalkarguak urtebetez betez, erromatar hiritartasuna lor zezaketen. Berarentzat eta bere familia guztiarentzat. Noski ez dut aipatu, baina bakizue gizonek bakarrik betez ezaketela beraz. Gizon batek betezkero bere andreak eta bere ondorengo guztiek hiritartasun erromatarra lor zezaketen modu honetan. Bueltaka gaude honekin. Hiritartasun erromatarra baina zertarako, baten batek esan aldu. Komunitate estipendiario bat, beren ohituren arabera, bai zerga batzuk ordaindu, tropa auxiliarrak eman, baina horrela ongi bizial ziren, ez? Zertarako hiritartasun erromatar bat? Asuntoa da, erromak nolabait beren bizierarekiko atrakzio bat sortu zutela eta probintzial guztiek nahi zutela erromatar hiritar izan. Berez, nolabaiteko privilegioak lortzen zituztelako modu honetan. Haietako bat, trianomina zen, ez? Hau nahiko simbolikoa da, baina garaian importantea zen. Trianomina zen, individu batek, gizonezko batek, hiru izen izan zitzakeela. Praenomen, nomen eta cognomen, esaterako Caio Julio Cesar. Caio izena, Julia familiakoa, eta Cesar familiaren goitizena. Publio Cornelio Escipion, berdina. Eta emakumeek, nomena eta cognomena. Esaterako, Cesarren alaba, Julia Cesar, Lehenik eta behin hau, trianomina. Eta estatuak errekonozitzen zuen. Eta hori, nahiko simbolikoa zen, baina importantea zen, politikari begira, negozioi begira, eta Bestetik, jus connubium. Hau da, erromatar hiritartasuna bazenu, zure matrimonioa edo legalizatuta zegoen. Bestela, Erromak ez zuen errekonozitzen zure matrimonioa. Ez da zinen, hiritar erromatarra. Horregatik, tropa auxiliarretako soldaduak eta legalki ezin ziren ezkondu, ez? Ondoen ebai, jus komerkiu. Hau da, edozein hiritar erromatarra bezala, salerosketan ibili, negoziotan, eta legearen aurrean eskubide berdinak izan alzituzten. Ezkontzarekin batera, erromatar epaitegietan, erromatar hiritar izan da, erromatar epaitegietan, provintzia erromatarretako epaitegietan eta erromatarrak bestein beste privilegio, eskubide izan zitzaketen. Jus sufragi, hau bai, erromatar erakundeetan, bozka. Bai maila provintzialean, bai senatuan eta abar. Eta legioetan izen ematea. Horren arte esan dugu, ez baziren hiritar erromatarrak ezin zirela, soilik tropa auxiliarretan parte hartu zezaketela. Hiritar erromatarra izan ezkero, legioetan parte hartzen zuten, legionarioak ziren. Hobeki kobratzen zuten, eta 30 urte beharrean, 25 egoten ziren. Eta, baskoien kasuan, hiritar erromatarrek ere guardia pretoriarrean parte hartzezaketen, eta pretorianoek oso ongi kobratzen zuten, 15 urtez bakarrik egoten ziren, eta normalean enperadoren onduan zeudenez, ez ziren borrokan inasartzen. Beraz, denek nahi zuten hor sartu, eta baskoiu barik lortu zuten. Kalahorrako baskoiu barik, guardia pretoriarrean egon ziren. Hau badirudi, ez dela oso, ez dakit, ez zuela horren beste garrantzirik, ez? Erromako hirian agian, nahiko normalizatuta egonen zen. Baina probintziaren kasuan, probintzietako bizitzan,
hiritartasun erromatarra izatea, sekulako abantaila bat zen, denerako. Legeari begira, negozioi begira, guztiari begira, bai? Sekulako abantaila zen. Beraz, erromatarrek, nolabait integrazio hori potentziatu zuten, beren posizioa atraktibo eginez eta horretara animatuz anexionatu eta konkistatutako komunitatea. Beraz, esan dugu, Euskal Herriko gizartea imperial integratu dizteguela, bai? Ego Euskal Herrian gutxienez, 78tik hiritartasun latindarra. Iparralden, oinikan ez da iritsiko, oinikan estipendiario dira, baina denborarekin iritsiko dira. Eta, lehenengo bigarren mendeetan, eguneroko bizitzari begira, eta transizioko gizarte bat ikusten dugu. Arkeologiak zer erakusten dugu. Gustu eta biziera erromatarrarekin badatozen aztarnak, esaterako. Irunen, zaterma txiki batzuk topatu dira, Oiaso, bai? Iruñean baita ere, Gaztelu plazara atera ziren, suntsitu zituzten, barzinak suntsitu zituen, baina, tira, hor agertu ziren. Kalahorran, zirko bat, baita ere. Ondoren ebai, Lapurdiko Getarin, arraina gazitzeko eta arrain pasta egiteko faktoria txiki bat. Hori, erromatarren oso gustukoa. Ondoren ebai ikusten dugu, erromatar produktu pilo bat, baita janzkerak, baita bitxiak, txamponen erabilera orokortuta, beraz, transiziozko gizarte bat ikusten dugu, gero eta erromatarrako, arkeologiak hori erakusten dugu. Horrendikan, erromatar aurreko iturak eta oregonaz ziren, baina, pixkanaka, nolabaiteko gizarteen misto bat sortzen joan zen. Erromanizazioa zen homogeneoa izan. Ez ziren berehala denak togaz joaten eta termetara eta lurraldaren arabera erromanizazioa egokitzen joan zen eta nahiko heterogeneoa izan zen. Lurraldaren arabera erromanizazioa ezberdina izan zen. Eskualde bakoitzak bere garapen propioa izan zuen. Euskal Herriko komunitateen kasuan beren garapen propioa izan zuten eta ikusten dugu pixkanaka, beren erritmoan. Itxuraz, arazorik sortu gabe, gero eta integratuagoa zeudela. Esan dugu, armadan, udalkarguetan, eta eguneroko bizitzan, baita ere. Tropa auxiliarrak, eta inskripzioetan ikusten duguna da, izendegi misto bat. Hau da, inskripzioetan, nolabaiteko izen, proto-euskarako edo akitanierako izenak, antzinako euskarako izenak, edo izen zeltizatuak edo horrendikan ikusten dira. Esaterako, Lergan, Nafarroan, Ume Sahara. Hori antzinako euskara, ikusten dugu. Gainontzeko testu guztia latinoa. Oiartzunen, inskripzio batean, Valerius Beltesonis. Valerius, latinoa, erromatarra, Beltesonis, filologoen hitzetan, proto-euskara, ondoren, BL o Beltz edo, ez naiz filologoa buruz hainez izketan, baina proto-euskara. Nafarroan, Muezten, Amelius Ordunetxi, oda, Emilio edo, latinoa, Ordunetxi, euskalduna baita ere. Euskalduna proto-euskara edo. Gero, Araba Barduliarrean, Araika, Arairen alaba. Ondane Minikia, Aunia. Segontiusen alaba. Minikia, Aunia. Erromatarra ere ez dirudi. Eta, hau integrazioaren oso adibide garbi da. Marcus Sempronius Fuscus. Oculatusen semea. Marcus Sempronius Fuscus, hiru izen, hiritar erromatar bat, eta
Okulatusen semea. Okulatus hori ez da erromatarra. Bai? Ba hori ikusten dugu. Nolabait, hau ere bai, Araba Barduliarretik hartua. Bai? Ba, esan dakoa. Pixkanaka, integrazio moduko bat, antza violentziarik gabe, oztoporik gabe, eta erlijioan berdin. Erromatarrek egiten zutena zen, karo, antzinaroko erlijio politeista guztiak oso antzekoa ziren. Ba, erromatar jainkoak eta Grezia jainkoak, ba, azkenan baliokideak ziren. Zeus Jupiter, ez, ba, bueno, Bako Dioniso, ba, denak oso antzekoa ziren. Indoeuroparrekin, baskoiekin, berdina gertatzen zen gutxi gora bera. Agian jainko batek, ba, izan ziteken gerraren jainkoa eta zaldiaren jainkoa batean, eta bestean gerrarena eta balorearena. Bueno, baina gutxi gora bera baliokidea. Eta erromatarren modu honetan, beren erlijioa indarrez inposatu baino, ba, konkistatutako komunitateetako jainkoak adoptatzen zituzten, nolabait, bai? Lurralde honetan, ba, izenekin bezala berdina ikusten dugu. Badaude inskripzioak, ba, Jupiterri eta abar, bai? Baina, beste inskripzio askotan, jainko izen nolabait erdi euskalduna, protoeuskera edo ikusten ditugu. Iparralden, jainko bat, asto ilun. Bai? Bueno, iparralde edo Bearno inguruan, bai? Iparraldetik gertu, asto ilun. Zuberoan, atarrazeko inskripzio batean, Erauskorritxe. Hori bai, nahiko euskalduna, bai? Gero, Lergan, edo Leraten, bueno, Nafarroan, Lotsa jainkoa. Uxuen, Nafarroan, Lakubegi jainkoa. Gero, Dulantzin, Tuionius. Hori ere ez da erromatarra, ez dakigu, eta Arrasaten, Dialko. Hori bai, ba, bai? Ba, esan bezala, bizikidetza moduko bat ematen da, eta hasiera batean, bai ikusten direla, ba, protoeuskera edo indoeuropar izenak, pixkanaka nahastuta eta bukaeran jada guztiz erromatartuta, eta ba, jainko izenekin berdin. Hasiera batean ba, bai ikusten direla bertako jainkoen izenak, baina pixkanaka esan dugu baliokideak zirela asko, bai? Ba, pixkanaka ikusten dugu nola desagertzen joanen diren, bai? Ba, 3. mende arte edo irauten du honek, baina 3. mendetik aurrera jada nolabait homogeneizatzen da kasu honetan, bai? Jainkoen kasuan, eta pertsona izenen kasuan ere nolabait homogeneizatzen da. Egia da, hemendik aurrera inskripzio oso gutxi agertzen direla, ba, bueno, bahiturak aldatu ziren, jada, idazkeraren asuntoa ebai da, etzen horren beste ematen komunitate lokaletan, baina, hoxe, esan dakoa. Hemendik aurrera, nolabait, erromatartuago agertzen da guztia. Bai? Eta, bueno, erlijioari begira gaudela, bada, bueno, 4. mendean, erromatar autore batzuek idatzi zituzten, erromatar enperadoren biografia batzuk. Alejandro Severo enperadorearen biografian, bueno, biografia hauetan, esaten da, batzuetan ikaragarri laudatzen dituzte, esan ez oso onak zirela guztian, eta Alejandro Severoren kasu hori zen, bai? Eta, biografoak esaten du. Alejandro Severo enperadore hau guztian zen ona. Baita, ornitomantzian ere. Hau da, baskoiak eta panoniarrak bezala oso ongi zekien hegaztien hegaldian iragana igartzen. Esaldi bada, baina hori esaten du, bai? Baskoiak eta panoniarrak gaur egungo Austria inguruan zeuden. Bueno, enperadore hau, baskoiak bezain aditua zen, txorien
hegaldian etorkizuna igartzen. Eta, bueno, esaldi bada, baina oso kuriosoa da, bai? Zeren gero ere, ni, bueno, esan bezala, ni historiagia naiz, nez filologoa, baina filologo batzuek esaten dute, esaterako. Euskaraz, zoriona eta zoritxarra, agian horti datorrela, bai? Txoriona, txoritxarra, bai? Ba, txorien hegaldian, nolabait, etorkizuna igartzeko, ba, antzinako ohitura edo, zera, almen horretan. Bueno, besterik gabe, kuriositatez aipatu dut, baina tira. Bueno, imperio beranteara iristen gara, ez dakit denbora zunbinoan edo... Imperio beranteara iristen gara, imperio berantean jada, bueno, iparraldeko komunitatei noben populaniarra dituko diete, bai? Provintzia propio bat sortuko zaie eta abar, bueno, imperio berantean pixka bat aldatu ziren provintzien asuntua eta, baina ego Euskal Herria mantentzen da Tarrakonensean. Hori bai, jada, Barduliar, Autrigoi eta Karistiarrak ez dira gehiago agertzen iturri idatzietan. Iturri idatzietan ez dira gehiago agertzen. Agian, baude pare bat toponimia, ez, ba, Barduliako kosta, Autrigonia, baina jazta. Barduliarrak ez dira agertzen iturri idatzietan, Karistiarrak ez da ere, Autrigoiak ez da ere, Beroiak ez da ere, eta horrela, Hispaniako eta Imperioko lurralde askotan. Eta hemengo guztiei, masa honi, besterik gabe, mugak zehaztu gabe, ez ere esan gabe, baskoiak. Punto. Hori bai. Iturri idatzi gehienak, garai honetan poetak dira, edo, zera, ba, ez dira historiagileak, ez dira estatuko dokumentu ofizialak, eta guztiei baskoiak. Besterik gabe. Hori ez dakigu, gero bueltatuko gara, baina batzuek esatu dute, ba, espansionismo bat, edo beste batzuek simplifikazio bat, beste batzuek kultismo bat, ez? Ba, bueno, romatarra dira, baina, bueno, gari batean baskoia, bueno, ba, denak baskoia. Bueno, gero bueltatuko gara. Asuntoa da, imperio berantean hainbat aldaketa daudela, 202an, administrazioa pixka bat arintzeko, guztiei zerga berdinak eskatzeko, arrazoiak ugariak dira, bai eztabaida dago hemen ere, baina hiritar guztiei, imperioko hiritar guztiei, hiritartasun erromatarra ematen zaie. Guztiei. Eta, bueno, hori dela eta udalkarguekiko eta armadarekiko interesa apurua galtzen da. Bai? Ondoren ere, hemendik aurrera, hiritarrak orain banatuko dira, iaia gaur egun bezala, bai? Beren almen ekonomikoren arabera. Batetik daude aberatsak eta bestetik daude pobreak. Nola baita esateko, honestiores eta humiliores, bai? Eta tira, jada zure izenaren bitartez ez duzu zertan erromatarra zarela erakutsi behar denok garelako erromatarrak. Beraz, nomen unikuma ere zabaltzen da, izen bakarra, bai? Nafarroako kasuan batez ere, kasu, adibide ugari ditugu, Hilarius, Dulcitius, Leontis, Oborius, Sempronia, Eutropius, bai? Hau tuterako bila batekoa da, eta, bueno, hori Dulcitius omen da bilako nagusia, adibide bezala. Eta biztanlegoaren baraketan ere aldaketak. Esan dugu, normalean kibitatesan biltzen zirela, kibitates horrek lurralde bat zuen, bai? Baina protagonismoak hiriguneak zaukan. Protagonismoak hiriak zaukan. Hemendik aurrera hiriek populazioa galduko dute, ze Erromatan inperioa dirua behar du, zergak gogortzen dira, eta, klaro, hirietan asko zerrezagoa da zergak biltzea, beraz, hori izanik errazoi nagusienetako bat, hiriek populazioa galtzen dute, eta landa mundua okupatzen da, baina modu askoz sendoago batean, bai? Gipuzkoaren kasuan esaterako, hemen txuleta daukat, Gipuzkoaren kasuan esaterako, hainbat
nukleo txiki topatzen ditugun. Zarautzeko Ardiunen, Orioko Aginagan, Andoaingo Goiburun, bai? Hauetan ebai ferratoki txikiak, kobazuluak ere okupatzen dira, bai? Artzain munduarekin lotuta, nolabait horren gutxi arte bezala. Eta Araba, hegoaldean eta Nafarroako herriberan, bila ikaragarri handiak sortzen dira, bai? Ikusten da, ordurarteko aberatsak orain aberatsagoa direla. Bai? Orain landa munduan zentratuago daudela. Bueno, eta honekin, da pixkanaka, esan bezala, sekula arazorik eman ez duen lurralde bateko biztanleria, 5. mendera iristen da. Bueno, 5. mendeko lehenengo erdialdean, Unoek bultzatuta, Unoak Atila gogoan duzu, bai? Unoak Asiatik etorritako herri bat zen. Mugetako herri barbaroak bultzatzen dituzte, migrazio barbaroak hasten dira, errefuxiatu barbaroak, inperioaren mugetan atejoka, imperioa azkenean mugak desbordatzen dira, armadan erreboltak daude eta oportunista askok aprobetxatzen dute enperadore aldarrikatzeko, imaginatu, migrazio barbaroak, gerra zibilak, erreboltak, barbaro asko asentatzen dira provintzietan, esaterako Hispaniaren kasua hemen dugu, bai? Suebo eta Bandalo asdingoak hemen, Alanoak, Bandalo silingoak, eta Erromak azkenean, armada kristo bat egin dago, eta Bisigodoak, herri barbaro potente bat, nahiko erromatartua, herri federatu gisa hartzen du, eta lur hauek ematen dizkio. Ordainetan Bisigodoek Erromaren alde borrokatu bat dute. Eta lan polita egiten dute, ez? Zeren, azkenean, fijatzen bazarete, Bisigodoek Alanoak anikilatzen dituzte, Bandaloen zati handi bat anikilatzen ditu ebai, baina pixkanaka Galiaren hegoaldeaz eta Hispaniaz jabetzen joaten dira. Eta horrela, azkenean Tarrakonensa ere hartuko dute, eta 496an Erromatar Imperioa desagertuko da. Eta hemen Bisigodoak geldituko dira. Eta ja bukatzen, errezpen hori ez kasurik egin, kolatu egin zait. Ondoren Frankoak datoz, Bisigodoak Hispanian daude, Frankoak iparraldean, eta batean, iturri idatzietan, 100 urte isilik egon eta gero, iturri idatzietan agertzen dira Baskoi izeneko batzuk, Pirineo mendebaldean, ez dute mugarik esaten, Pirineo mendebaldean Baskoi izeneko batzuk, agertzen dira, erreboltatuta, sakeo espedizioak, ganadua ostu, gatibuak hartu, gerra zibilua dago Bisigoden artean, Baskoiak agertzen dira bando bati laguntzen, estatu kolpe batean parte hartzen, batean Baskoi izeneko herri bat agertzen da hor, iturri idatzietan 100 urte eta gero isilik, Baskoi izeneko herri violento bat agertzen da, lehendabiziko aldiz. Esaterako, Aldaietan, Gipuzkoaren kasuan Gaztelun, armak topatu dira, bai? Hori erakusten duten armak, gerrarako aizkorak, lanzak, ezpatak. Ez dira aizkora eta lanza eta ezpata Bisigodoak. Baizik eta, iparraldetik, Akitainatik ekarritako armak dira, bai? Beraz, ikusten dugu, iturriek idatziek diotena, egia izan daitekela, baiet? Hor bazte direla, komunitate batzuk, Baskoi deituak, ez dazkigu mugak, eta oso violentoak. Eta horrela mantenduko dira, azkenan musulmanak etorri, gero eneko aritza agertuko da berein artean, Iruñeko erresuma sortuko da, eta baina, gehiagin luztatuko ginateke horrekin, bai? Eta, horrein bukatzeko, Erromatar garaiarekin bukatzeko, kristautasunaren sarrera, bai? Kristautasuna bakizue, Kristo gurutzan hil zutenetik edo bazegoen.
baina pixkanaka indarra hartzen joan zen, eta Euskal Herriko lurraldeen kasuan, adibide Goiztiarrena, Kalahorrako martiriak ditugu. Hortik aurrera, gero eta indar handiago dauka kristautasunak, bizikidetza bat ematen da paganismo eta kristautasuna artean. Hasiera batean bizikidetza nahiko egonkor bat, enperadore batzuek persekuzioak egin dituzte, edo agian krisi bat ematen da, eta Alemanen nazian juduekin bezala, kristauak dira errudunak eta olako persekuzioak eta, baina pixkanaka kristauak gailenduz joanen dira, hiriguneetan batez ere. Eta mende bukaeran Teodosio enperadoreak, kristautasunak ingo du erlijio ofizial bakarra. Horrendikan paganoak badira, baina erlijio ofizial bakarra, Teodosio, hori ginen du. Ebro baian apezpikutzak, Iruñean baita ere, elizak agertzen dira, Durantzin, Finagan. Gipuzkoaren kasuan, Eliza Zaharrena 8. mendekoa da, momentuz agertu dena. Eta Bilabon ondoko Iromendiko Santiago uste dut, aztarnetia, bertan agertu da Eliza Zaharrena, bai? Eta, misio evangelizatzailak baita ere, ez? Hauek mito leyenda moduan, San Saturno eta San Fermin Iruñean, Iparralden San Severo eta San Amando, eta, bai? Eta ez dakit, ordu bete justo, bai, gutxi gora bera, ondorio bezala, esan, erromatarrak etortzen direnean hemen badira komunitate batzuk, Erromatar imperioan integraturik bizi dira, armadan parte hartuz, udal karguetan, erromatar produktuak kontsumitzen dituzte, erromatar bizitza ematen dute, baina badirudi beren nortasuna mantentzen dutela nolabait, erromatartuta. Erroma erori eta momentu hortako baskoiak ez dira 500 urte aurreragoko baskoi edo zeak. Guztiz eraldatuta daude, bai? Gainera kristaututa asko, bai? Ezin dugu pentsatu beren ohitura zaharretan, tribuetan, hor mendietan bizi... Ez. Ez ziren horrelako barbaroak. Iturridatzietan barbaro bezala agertzen dira, baina ez ziren, bai? Erromatar probintzialak ziren, nahiz eta baskoiak edo barduliarrak izan, bai? Eta, esan bezala, hemendik aurrera kristaututak eta jada Bisigodo eta Frankoenkiko borrokan, fase berri batean sartuta, Iruñeko erresuma sortu arte, bai? Eskerrik asko. Ez dakit oso azkaritz egin dudan, edo saiatu naiz ordu batean dena azaltzen, baina tira, dudarik edo komentarioari balin badago, saiatuko naiz argitzen. Garai hartan estruktura militarra edo udalekoan zegoen bezala, zegoen egiturari aberatzen jasotzen zuten irakurtzeko gaitasuna eta lako gauzak edo nola egin? Idazkeraren kontua? Hezkuntza da nola izan zuten. Bai. Erromatarrak etorri horretik edo erromatar garaian? Erromatarrak etorri horretik baditugu idatziak baskoien artean, Herriberan batez ere, baina kuriosoa da zeren Aragoi aldeko Herribera hortan alfabeto iberikoan idazten dute, eta Errioxari pegatutako Herribera hortan alfabeto zeltiberikoan idazten dute. Beraz, esan pentsa dezakegu, baskoiek ez zutela alfabeto propiorik eta beren txanponetan ere erabiltzen zuten alfabeto iberiarra edo zeltiberiarra. Erromatarrak iritsita, Erromatar imperioaren imperioak egin zuen gauza asko, on asko egin zituen, txarrake bai, baina gauz honenetariko bat izan zen alfabetizazioarena. Batez ere armadari esker, armadan errekrutatzen zen guztiak idazten irakurtzen ikasi bat zuen, bai edo bai. Eta ondoren, klaro, eliteek baita ere, eliteek ikasten zuten. Hezkuntza pribatua zen, baina eliteek ordaindu eta irakasle partikularren bitartez, beren semelabei eta hezkuntza bat ematen zieten. Baina, bai, armadari esker, pentsatzen da, kalkuluak egin dira, eta baina
populazioaren, ez dakit noiz irakurren, baina momentu gorenean, 120 baina pixka bat gehiagok batzekien irakurtzen dirazte. Eta hori asko zen. Zeren Erdi Aroan, sekulako gainbera jasanen du eta Erdi Aroan alfabetizazio tasa leku askotan ez da 110 iristen. Ez dakit erantzun dizudan, bai. Eta, bueno, bide batez horrek idatziak urten diana, baskoiena, sentibariar alfabetuen edo etxarri iberikuan, horrek gai gara itzultzeko edo zelan dakigu? Sentibariaren kasuan, hobeki. Iberiarren kasuan irakurtzen bai, baina ez da destifratu. Iberiarra gainera euskararen antzekoa zen, proto-euskara edo, ez? Proto-euskara dio zeren, oraindik euskara ez da gaur egun bezala sortu beraz, antzinako euskara da. Iparraldeko proto-euskara edo akitaniera, nolabait esateko. Iberiarra eta akitaniera edo proto-euskara oso antzekoa ziren, eta saiatu dira euskararen bitartez nolabait argitzen edo baina hitz batzu bakarrik atera dituzte. Esaterako, proto-euskeran hili-berri, bai? Hili zen, hili-berri, eta iberieraz badakigu ere hili-berri esatezela. Granada iberiarra hili-berri zen, esaterako, bai? Baina tira, ez da destifratu, ez da... Baina irakurri ezkero jagaizara jakitzeko ez da hizkuntza zeltiberiarra eta ez da... Hori bai. Horre buruz izanen da hirugarren hitzaldia, Luis Mari Zaldu etorriko, eta aurrera pendezela berak esan du, baskoi iberistek pentsatzen zuten euskara baliatuko zutela testu iberuak itzultzeko eta ez ziren gai izan. Ez, hitz bakan batzuk, baina, ez dira, horrendik ez da desifratu. Adibidez, bihotz hitza, iberiar jatorriko ote den, baina gutxi batzuk, bakar batzuk dira bakarrik. Ezin izan dute testurik itzuli euskararen bidez. Pentsatzen dut bezala, horregatik teoria basko iberista bazterrera geratu zen. Bai, hori da. Bai, antzekotasunak bai, baina hitz batzuk bai atera dira, baina tira ez da desifratu. Hori hizkuntzaren inguruan ez naiz gehiegi mintzatu, adibide batzuk jarritu, baina ez gehiegi mintzatu zalduari gaia zapaltzeko, ez? Gainera nire ez biologoa, ez ere, ez? Baina hori bai, ez da destifratu, Iberiarra, ez dakigu, etorkizun batean, abian. Pero zure doktoretza tesisa egin duzu, armaden arteko harremanen herrita bakeitu nahi buruz eta horren kontura, ez da? Bai, aipatu ditudan hospitalitate paktuak, nolabait seme adoptibo modukoen asunto hori, enbaixadak, horren inguruan gehien bat. Bai. Baina, ez dakit, hori dela eta, tira, gizartearen asuntoa, bai, ez da nire espezialitatea, baina gutxi gora bera nolabaiteko laurpen bat egin dizuet. Bai. Bai. Esklabuntza ipatu duzu oso ikua zela. Bai. Baina ere zan oso ikua Barrudian eta alien garaian, hau da, erromatarrak eta hori horretikan hemen zen gaina goeran? Ez dakigu ziur. Ematen da, onartzen da, baina antzinaroko komunitate herri guztietan horrela zelako. Eta erromatarrek iturridatzietan apuntatzen zituzten kuriositate guztiak. Hemen ez bat zegoen esklabutzarik pentsatzen da apuntatuko zutela. Beraz, pentsatzen da, baietz egonen zela. Bai. Ez daukagu iturririk, baina inguruko galiaren artean eta ematen zenez, pentsatzen da hemen baita egonen zela. Ez erromatarren kasuan bezala horren modu masiboan, baina pentsatzen da baietz. Hor, tribuen izenak eta hori zer dator. Erromatarren jarritxa, ala horretik handator. Bertakoak euren burueri dituzien. Eta gero, hor, baskoi eta gaskoien arteko aldia, nik irakurritxa dagaten ez da, berez, gaskoinak guztiz dela Pax Romana barruan, eta baskoiak ez, horregaitxetan mantendua izan dela horren arte, Pirineo zuzenbide eta Pirinetako zuzenbidetako zenbait alor. Bilo guztan asko ditu. Batetik,
herrien izenak. Bada, Erromata autore baten, berek eraz idazten du, Estragon, baina bere testu bat non esaten duen, esaldi batean. Eta hor dira, Asturiarrak, Kantabriarrak, eta gure belarrira oso arraroak egiten diren izen ugari ere, eta ez ditut aipatuko, soilik gutxi batzuk zuek ideia bat egiteko. Autrigoiak, Barduliarrak, Baskoiak, baina ez dizuet gehiago nekatuko izen arraro hauekin. Erromatarrek idazten zuten, beren belarrira ulertzen zutena. Guk entzuten badugu orain, gizon bat suahilian hitz egiten, zer entzuten dugun eta zer idazten dugun, tira. Agian ez dugu aztatuko, bai? Erromatarrekin gainera, erromatarrak oso praktiko ziren. Lurralde honekiko interesa bazuten zen, zerga jasotzeko eta soldaduak biltzeko. Beraz, ez zitzaion asko ere inporta. Nolabait, zer hor Barduliarrak omen dira, asmatuko dut, Barduliarrak omen dira hor inguruan gehien direnak eta, guztiak Barduliarrak. Horrelako zehozer gertatuko zen, simplifikazioa jotzen zuten. Beraz, herri izenekin kontu handiz ibili bat gara. Zuk esan bezala, arriskutsua delako. Esaldi hortan ikusten da. Oso arraroa diren izenak eta ez ditut aipatuko guztiak, zeren oso nekagarria da, eta, pentsa ezakegu, baskoien artean, agian guztiak ez zirela baskoiak. Hor ere egon ez zirela komunitate ezberdin ugari, baina, erromatarre guzti baskoi ditu zieten. Eta ondoren, baskoi eta gaskoi. Asuntoa da, momentura ontara iristen garenean, lehen aldiz ere, ez dut aipatu, azkenan joan zen. Esan dugu, Erromatar imperio erortzen dela, Bisigoda daudela, Franko daudela, eta derrepente hemen baskoiak direla guztiak. Lehen aldiz, Pirineon iparraldera, baskoiak agertzen dira. Iturri datzietan lehen aldiz, Pirineon iparraldean, baskoiak daudela aipatzen da. Zer gertatzen da? Bisigodoen autore bisigotiarrek, baskoi hauei, baskoi uberekin esanen dietela. Autore frankoek, baskoi hauei, ube bikoitzarekin, idatziko dute, baskoi izen hori. Germano, zio. Nola? Germano, zio. Bisigodoak baita ere, ondoen datuzenak, baina, tira, bisigodoek, baskoi uberekin idatziko dute, eta frankoek, ube bikoitzakin. Ondoren, 300 urte geroago, azkenean, baskoi hori, baskoi bezala irakurtzen dute, azkenean, ubebikoitz hori je bilakatuko da, eta azkenean, baskoia, baskonia, gaskonia. Eta ondoren ere, bilakera politiko ezberdin izanen da. Hegoaldean, Iruñeko Erresuma, eta iparraldean, Baskonia edo Gaskuñako dukerria. Eta igual hortik, zuk esan duzuna, bai? Alde batetik, gaskoiak, azkenean gaskoiak izanen direnak, eta bestetik, baskoiak edo. Eta ez erikusurik gana regimenak. Ez, ondorengoakin, ondoren, esan bezala, hau dukerri bat izan zen, eta hau ondoren erreinu bat. Bai, beraz? Dana bat izan zen, ez? Azkenean bordeletikan... Politikoki oso berandu arte ez. Antxo handiarekin, baina hori ja 1000 urtean. Aurreratzen ari gara zea dixente.